Baina moru egon ziren, klaro. Franko gehiaben lehenengo lineanako moru ekarri bendana. Hemen behoi dana moru egon zen. Franko lehenengo linearako, jente gitxioken, ez etxen, kontattarezu, 17 urtean saltzabe zan 38-en 41 guge, 17 urtean zan frentea danak, ez zegoen genterik, da moru ekarri bezan Afrikati, da gero, klaro, ekarri ben alemana, ekarri ben kantidadie, italianue, haixek, ostatzie bentzaboi Frankoke, ostatzie jan, hombre. Ez, konforme nau. Behitu, zezan guztuten. Txintxortan, egunez, erretabio mumagin. Franko. Da gabetan, juenda trago jabizan danak. Eta ez un uno desinarek. Gabien barriro, peleie, urreguni barriro, ama osteguni hozie, horrea urten ezinik. Da Bilbon Miguel pasizakien, da urkio lan bio bai, egunez bombardi eta bizan, da gabeze jota garroi jabizan barriro, Bilbon bio bai. O Bilbon goizien zelan da? Artxandan, hainbeste bider hartu tekendu jutzien. Baina, Euskaldun ego horrezan,